Haupa, Andaluziako brigada gara eta egon berri gara Sevillako Marinaleda herriko zinegotziekin eta zera kontatu nahi dizuegu bertako borroka eta gaur egungo egoera, ze iruditu zaigu badela eredugarri bat eta herri borrokaren islada praktikoa. Bertako zinegotziek kontatu ziguten 30. hamarkadan 80%ko langabezi tasa zegoela eta herrian ez zegoela zerbitzu publikorik. Orduan Marinaledako biztanleek erabaki zuten artikulatzea eta bere herriaren alde borrokatzea. 1983an urtegi bat okupatu zuten, bertatik gero lurrak okupatzeko eta beranduago Elumosoko lurrak okupatu zituzten. Bermatzeko lurrak eta urtegia hientzako izango zirela, borrokan jardun zuten eta adibidez 80 emakumeek sentada bat egin zuten Andaluziaren aurrean, gero Esposebilla iriste hartzegoela errepide mosketak egin zituzten eta gero borrokaz berdinak. Hori da, azkenean lortu zutena da, eskatzen zituzten 1500 hektarea horiek lortzea, Umosoko kortijoa okupatuz, eta haien leloa zen lurra lantzen duena bentsat. Azken finean aldarrikatzen dutena da hori, lurraren erabilpena eta ez jabetza. Eta horrek ikusi duguna da azkenean kapitalismoari errotik erasotzen dutela eta errotik aldatzen dutela, eta gaur egungo kudeaketa egiten da kooperatiben bitartez eta sasoiaren arabera lan egiten dute 40 eta 400 arteko langilek beti ere soldata berdinarekin. Gero horretaz aparte, kontatu ziguten hauteskundeak egon direnetik bertan, KUT, Candidatura Unitaria de Trabajadores alderdiak eraman duela alkatetza eta herriaren zerbitzura jarri dutela udaletxea, ezinbestekoa iruditzen zaigu guri ere. Udaletxearen politika parte hartzailea da, auzo asanblaren bidez funtzionatzen dute eta bertan hautatzen dituzte zinegotzi guztiak. Gainera, esan ziguten, esaldi bat nahiko polita, esan ziguten, zinegotziak direla los primeros en la lucha y en el sacrificio y los últimos a la hora de obtener beneficios. Eta oso interesgarria iruditu zitzaigun hori. Horretaz aparte, zerbitzu ezberdinak eskaintzen dituzte oso prezio merkean, adibidez zaharrentzako eguneko zentroa eta asistentzia, haurreskola, 12 euro balio duela hilean, kirol instalazioak balio dutela 6 euro urtean. Hori da, beste politika esanguratxo bat ere bada etxebizitzaren kontua. Udalak etxebizitza eskubidea bermatzeko zera egiten du. Jornalariei ematen dizkie baliabideak eta hauek etxe bat eskuratzeko baldintza bakarra da eraikitzen den momentutik bukaeraino lan egin behar dutela bertan. Jakin gabe zein izango den bere etxea. Eta horrez gain, etxearen kontuarekin beste politika bat da, ezin dela etxearekin espekulatu. Udala bada erosi eta saldu dezaken bakarra eta ikusita azkenean kapitalismoari berriz ere beste zutabe batean erasotzen duela. Eta aipatzearen lehen usuek komentatzen duen bezala prezioen kontua adibidez etxea hilean bada 15 euroko alokairua. Eta Andaluziako brigadatik animatu nahi zaituztegu Marinaleda herria ezagutu eta bertako eredua aplikatzen saiatzera edo gutxienez ezagutzera.